Kaixo, egunon, zelan kanpazer eskola? Egunon. Ongi etorri kanpazer Neus programara. Gaur beti bezala, txistak, txikiriak, asmakizunak, eguraldiak, gaurko berriak eta askoz gehiago kontatuko dizkizuegu. Bai, Andrea, oso programa atxuina eta entretenigarria gaurkoa. Hasiko gara gaurko eguraldia saltzen. Zer kontatuko dugu zorain? Larunbatan, 19 artean izango da, eta gainekuta dago da. Igandean, 19 artean izango da, eta berriro lanututa dago da. Larunbatan zen igandean, mendira joateko eguraldia egingo du. Lanututa dagoen arren temperatura atseginak egingo du, eta ez du euririk egingo. Entzun duzuena, eguraldia dagokinoz asteburu bikain izango da. Beraz, ondo aprobetxatu asteleneko iragapen guztiz ezberdina delako. Zerua goitxo egongo da, eta noizen behin euria egingo du. Goizaldean, zaparrada promotxoren bat botatzea ezin da baztertu. Itxasoak fiskur izango da, eta arratsaldean milimetriko olatuak izango ditugu. Hau izan da guztia, agur eta ondo pasa. Eskerrik asko, gutxienez, asteburu honetan ez euririk egingo. Horren gorkutasun albiste entzungo ditu. Zer aipatu behar duzue koronavirusari buruz, Julen eta Alexia? Kaixo, Mikel. Maiatzaren 9an alarma egoera amaitu zen. Eta askok ez dakigu zer egin daitezke eta zer ez. Hau entzun ostean, zalantza batzuk argitzea espero dugu. Egin daitekeena azaltzen hasiko naiz. Euskadi osotik libre mugitza, konfinamendu perimetroa guztiak bertan behera geratuko baitira. Beste erkidego batera joatea. Kalean edozein hartutan egon, etxeratze agindua amaitu egingo delako. Kopuru mugarik gabe beste pertsona batzuekin elkartzea kalean zein barrualdeetan bi salbuespen daude. Ostalaritza 4 pertsona elkartu halako dira gehienez maila bakoitzean. Eta kirola 6 pertsona taldea gehienez. Profesionalak ez dute musika eta hotz entzegu eta jarduera kolektiboen parte hartzea, baina osasun publikoaren eta adikzioen zuzendaritzak agindutako prebentzio neurrien protokoloa bete beharko dute. Murrizketak izaten jarraituko dugu hauze hain zuzen. Establizimenduak iste eta kultura gizarte eta merkataritza jarduerak 10etan etetea. Ostalaritzaren itxiera 10etan. Barneko edukera ehuneko 50 debekatuta dago barran edo zutik kontsumitzea. Mahai bakoitzean gehienez 4 pertsona. Nahitaezkoa da maskara erabiltzea, irensteko unean izan ezik. Gaurko aisialdirako establezimenduak eta lokalak itxita jarraitzen dute. Botiloak debekatuta dago, alkohola kontsumitzea kalean eta esparratu publikotan. Kirola egitea, aire zabalan edo barnealdean, gehienez 6 pertsona. Eskola kirola entrenamenduan eta aldabelarik gabe. Maskara nahitaez erabili behar da. Lehiaketetan eta kanpoan egiten den jarduera fisiko bizietan izan ezik. Hondartzak eta igerilekuak. Bainatu bitartean eta espazio jakin batean egon bitartean ez da beharrezkoa. Izango maskara erabiltzea. Erabiltzaileen arteko 1 eta 5 metroko distantzia respetatu badaiteke. Beti ere, joan etorriak egiteko maskara erabili beharko da nahitaez. Pertsona taldeak ezingo dira 4 baino gehiagokoak izan, eta beti respetatu beharko dute taldeen arteko distantzia. Pasaden asteburuan Atletikek jolastu zuen. Partiduaren laburpena kontatuko dugu zuen, Bai, Andrea, Osasunak eta Atletikek berdindu egin zuten San Mamesen erritmandiko partiduan. Etxekoak birritan aurreratu ziren eta bisitariek bestean aurrekatu zuten markagailua. Hola Osasunak mailari eustea eta Bilbotaren Europako ilusioa zapuztu zuen. Baina dena ez da futbola. Miren Lazkanok Iraguste Donostiarra Europako txapeldun izan da Ibarren, Italia. Jokatzen ari den eslalomeko piragüismo Europako txapelketan bat kategorian hain zuzen ere. Zorionak, miren! Andrea, entzune dituzu bitxikari batzun? bai. Entzun, aurrerarien eta jarri. Badaldakizu eman modut egarunik ez daukatela, ez? Orduan, hau betortzen
hotz geratuko zarete hau entzutean. 24 begi dituzte. Horrela dan ikus dezakete. Barrazkile oso txikia dute, baina 25.000 hortz izanak dituzte. Badakizue eltsuek horretaz azpi hortz dituztela, eta munduan oile asko gehiago dela pertsona baino, eta jirafiak egunez 7 minutu egiten dutela zutik. Nik badakit beste bat jakingo ez dezuna. Badakizu zer soinu egiten duten jirafek? Jirafa da ahots kordarik. Ez duen ugaztun bakarra da. Zer esan nahi du horrek? Erabat mutua dela. Eskerrak ez naizela jirafa. Venga, esango dizut nik beste batea dakizun. Flamenkoak azaleko uretako lokatzetan aurkitzen dituzten aldiz eta krustazioez erikatzen dira. Lokatza bere moko luzea ziragazita. Jaten duak janariak lumei kolore arroz ematen dien koloragaia du. Izan ere, jaiotzan flamenkoak grisak dira, baina jan eta haziara arroza koloreko bihurtu dira. Begiek zangoek baino ariketa gehiago egiten dute. Gure begietako muskuloa uste baino gehiago mugitzen dira. Gutxi gorabehera egunean 1.000 aldiz. Hori zenbateko den jakin dezazu. Erlazio hau jakin beharko zenuke. Zangoek muskulo ariketa kantitate bera egin dezaten. Gutxi gorabehera 30 kilometro ibili beharko zenuke egunean. Mikel, ez asmatu. Zer asmatu behar dugu? Horren entzungo duguna. Asmakizuna? Bai, asmatu egin duzu. Arrera, eskamutillas. Horren asmakizun batzuk izango ditugu. Asmatzen duzue. Beti hori den arren hasten eta loditzen. Ez da bere lekutik mugitzen. Zer da? Ez dakit lagundu! Zuhaitxa! Baino du egiteko. Baino du piruetak egiteko. Baino du idazteko. Zer da? Oso erreza da. Eskua da. Azken, apakizunak kortatuko dizutu, bale? Egona musean du, mia motza. Urrutik entzuten da haren konta ekantu hotza. Zer da? Ideiarik ez pistarik? Tindandun. Papaina! Fares, lehertu! Gure! Txistekin! Bimen zirka zer den eta bat galdetu dio. Nora duzu izena? Pepe Gaileta, orduen atera zuen pistoletaz. Pum! Orain Pepe roskila zara. Amama bat eta ume bat paseoan doaz. Eta umea txikle bat ikusten du eta hartzera doa. Amamak esaten dio, ume, lurreko gauzak ez dira hartzen. Orduan, gero zago amama lurrera lortzen da. Eta esaten dio, ume lagundu, mesedez. Eta esaten du umeak, amama, lurreko gauzak ez dira hartzen. Kar, nire txanda. Nola ditzen da gugenan bat entzera hueltatzen? Ez dakit, inoiz ez dut entzun. Makila, kar. Kar, bi emakume elkartu dire eta batak besteari esaten dio. Nire senarra ingeru bat da. Nirea orain, ze sorte, nirea oraindik bizirik dago erantzuten dio bestea. Jaimito doa lotara, eta sartzen du azukra burka azpian. Eta bere ama galdetzen dio, zergatik sartzen duzu azukra burka azpian, eta Jaimito erantzuten du. Amets pozak edukitzeko. Txista hau ez dago txartu, baina gainditu hau. Hortzetako eskula esaten du. Batzuetan pentsatzen dut lanitzarena daukadala. Eta esaten dio komuniko papera. Ziur zaude? Hau txiste zelebrak nik ere eta zer? Gure programa aurrera doa. Orain kultura gomendio batzuk liburu bat irakurri nahi duzuen edo pelikula bat ikusi nahi duzue eta orain nik ez dakit zein entzun arretaz. Gaur liburu bat gomendatu nahi dizuet. Dunper kinka larrian. Izenburua du eta Alberto Barrosek idatzi du.
Oso interesgarria da eta irakurtzea merezi du. Mikel, Raquel, Xavier eta Ander oso lagun abenturatzaileak dira. Hormigoi gehiegi dauka arian bizi dira eta haien nahirik handiena gelditzen zaien natura apurrak kontserbatzen laguntzea da. Gauzak behar baino gehiago korapilatuko zaizkie eduper zahar bat bereskuratzea saiatzen direnean. Horretan berabili ohi den faktorea alergia. Bere plania maskota bihurtu nahi dute, baina konturatu gabe iskanbila ederra sortu dute eta ondorioak oso arriskutsuak izan daitezke. Nik badut beste liburu bat, Jasoneak zorrok idatzitakoa. Eizkedek 14 urte ditu, etxean amarekin eta arrebarekin bizi da, emakumez inguratuta. Aitak etxetik alde egin zuen eta ez du hartaz oroitzapen askorik. 14 urteko mutil gehienek bezala bizitza gehi batetan banatuta dauka. Etxeko izuiluak daude eta bestetik kanpoko giroa, eskola, lagunak, kuadrillen, lokala eta neskak. Neskek buruhaustea ematen dizkiote etxe barruan eta kanpoan. Eskelek kuadrillako inork oraindik ez dio mozurik eman neska bati, eta denak amorratzen daude. Izan ere, abentu handia da lehenengo mozua ematea. Ni pelikula bat ekarri dut, Hirurehun izena, filma Termopiletako gudua deskribatzen du. Haurtzarotik gudurako entrenatua Leonidasen Espartako erregeak albizena. Beldurgarri bat jasotzen du. Persiako enperadore Xerxesek bere armada handia, 1.000.000 soldaduz osatuta zegoen. Greziaran zuzentzen du lurraldea konkistatzeko kontrako iragarpena gorabea Leonidasek 300 espartar ausartena biltzea eta aurkariari aurre egitea erabakiko du. Ziria zer interesgarria, uste dut asteburu honetan ikusiko dudala. Proposatu nahi dizudana telesaila da. Gorri Beldimoz gomendatzen dizue. Oso ondo dago eta demoraldi daude. Ribeldei Roberto Arrigurre Zakasak sortutako drama eta miserioko telesai estatubarrua da. Artzi Gomez enbertsonaien onairatuta. Artzi eta Ribeldei lagunak misterio lasaigarri batean murgilduko dira eta sexu, maitasun, hizketa eta familiak arazoak izango dituzte. Programa amaitzen ari da. Oraindik ez, Irati musikari buruz hitz egingo digu. Ongi etorri Irati. Gaur zeltak taldeaz hitz egingo dut. Zeltak Peio Parasek sorturiko euskal musika pop elektroniko taldea da. Zeinen ederra izango den kanta, iaz argitaratu zen. Abesti honen bideoklipa egiteko Zeltek bere jarratzaileei zen bizitzako unerik zoriontsuneako bideoak eta argazkiak eskatu zieten, eta bideoklipa egia jarratzaileen argazki eta bideoekin.
gehiagori? Zoritxarrez ez, gure programa matu egin da. Dena zuen gustoko izatea espero dugu. Laster itzuliko gara albiste gehiagoekin. Hurrengo arte, eta gogoratu, koronavirusa hortik jarraitzen duela. Zainu. Agur! Gara kanto bat zerura eroritako enomena.